Oraintxe bertan, trantsizio puntu baten harrapatu gaituzue, eskualdek energia plan bat definituta zeuken 2018-2025 urte bitartean. Pasadan urtean amaitu berri da plan hori, eta oraintxe bertan eskualdeko energia eta klima diagnostikoa egiten nahi gea, energia eta klima plan berrie garatzeko. Baina, gaur bezalako bilera honetan eta ikustea udalsareak ze euskarri eta erraminta ditu, guztiz lagungarrik izango die plan horren betetze mailan. Aurreko planari begira esan genezake gutxi gorabehera plana 186 batean exekutatu dela, eta exekutatzeke gelditu den atal hori asko gezurra badirudi ere industriari lotutako ekintzak izan die. Hemen aipatu dan bezala oso ekintza interesante dare etorkizunari begira eta egin behar ditugunak eta behartuta garenak egitea, baina hortzako baliabidek. Udal txiki asko ditugu, 200, 500, 1000, 1700 biztanlekok baliabide gutxi, eta beharrezkoa horrelako erronka gaurra eman izateko, pixka bat kanpo laguntza izatea bai. Goierri eskualdea, eskualde handi bada, 18 udalerri, 45.000 biztanle gutxi gora bera, eta Lazka, Ordizi eta Beasain alde batera utzi 15 udalerri ertain txikik ditugu, zailtasun askokin, baliabide gutxigokin eta askotan bete beharrak udal handik bezain beste dituzte. Nik uste indartu beharko litzekela, udalerri txiki hauek, alegie, pixka bat, langileen aldetik eta dauzkeune gabezi horik eta datozkiun frente guzti hauei aurre egiteko baliabidek nik uste beharrezko diela jartzeko. Udaletxekin antzeko zerbait gertatzen da. Tamaina handiko enpresak, enpresa traktorak, horiek bete behar batzuk dituzte eta haidie horretan lanen. Baina gure eskualdean enpresa txiki tartain asko daude eta hauentzakore legen badator ze bete behar dituzte eta gertatzen zaie udal txiki gauza antzekoa. Baliabide gutxi, gai horiei aurre egiteko eta baliabide gutxi eta ezagutza gutxi. Orduan, horre erronka handi badaukegu. Nire iritzi pertsonalean uste baino geldoago, tokiko energi komunidadeak, energiaren inguruan, aurkitzen zean zailtasunen inguruan, legearen inguruan, oraindik ere definizio gabe hortan, uste baino geldiago, nahiko zenuke baino geldiago, baina esperantzara kondenatuak esaten den bezala, saiakera egiten jarraituko dugu bai. Goierri eskualdea nortasun handiko eskualde bada, eta esan genezake Goieki beti saiatuko dela txikiri laguntzen dituzten bete beharrak betetzeko.